Lehen eta behin estatistika bera zer den esango nuke, estatistika matematikaren arlo bat da, eta zorizko fenomenoen aldakortasun hori neurtzeaz arduratzen da eta horretarako metodoak eskaintzen ditu. Estatistika aplikatua dela esango dugu, hain zuzen beste esparru batzutan dauden arazoak konpontzeko edo arazoei erantzuna emateko erabiltzen dugunean. Esate baterako, gaixori bagaude eta medikuaren gana bagoaz, eta medikuak botika bat hartzeko gomendatzen digunean, gu galdetzen badiogu eta sendatuko algara, medikuak esan aldigu diagnosi hau eta sintoma hauekin orain arte egon diren gaixoetan oinarrituta eta botika honen eraginkortasunean oinarrituta sendatzeko probabilidadea botika hartuko bazenu 0,9 izango litzateke eta ez bazenu hartuko 0,6 izango litzateke. Osasun zientziak edo biomedikuntza eta zientzia esperimentalak naturako fenomenoetan oinarritzen dira eta naturan ziurgabetasuna oso handia da. Orduan, esate baterako minbizia goiz detektatzeko programetan oinarrituko bagina, programa hauen helburua izaten da arrisku faktoreak detektatzea, arrisku taldeak egitea eta prebentzioa ahalbidetzea modu hortara, ez? Eta estatistikak lagunduko luke arrisku faktori horiek identifikatzen alde batetik prebentzioa martxan jartzeko, baina baita pertsona bat gaixotzen denean eboluzioa aurre izateko edo tratamenduaren onurak neurtzeko eredu aurre ezaleen bidez eboluzio hori edo bizi iraupena esate baterako aurre ezan izateko. Gaur egun osasuntzu egotea ez da gaixo ez egotea soilik, baizik eta ongizate fisiko, psikiko eta soziala izatea, eta osasunaren kontzeptu berri hortan, kontzeptu berriak definitzen dira baita. Osasunari lotutako bizikalidadea izango litzateke pertsona batek nola bizitzen duen bere ongizatea, bere osasunak horretan daukan eragin positiboa edo negatiboa kontutan hartuta. Norbere iritzi bat adierazten du, oso subjektiboa da, eta beraz ez daukagu tresna edo tramankulu fisiko bat hori neurtzeko, horretarako galdetegiak garatu behar ditugu, eta galdetegien garapen horretan, lehendabizi psikologoak parte hartuko lukete, galdera zehatzak eta ondo definituak izateko eta erantzun aukera posibleak ere nahi dugun kontzeptua definitzeko egokiak izateko, baina gero behin egoera kualitatibo hori definitzen dugunean galdetegiaren bidez eta erantzuten dugunean, hortik lortzen ditugun emaitza horien kudeaketa eta hortik lortzen ditugun neurriak hori estadistikaren bidez eskainiko genituzke eskala horiek kuantifikatuko genuke neurtzen ari garan hori estadistikaren bidez egiten dugu. 21. mendeko erronka potoloa bioestadistikarentzat edo estadistikarentzat orokorrean izango litzateke beste zientzia batzukin lehian baizik elkarlanean aritzea. Eta bi aipatzeagatik, aipatuko nituzke estatistika eta informatika gaur egun big data aroan bizi gara eta datu multzo ikaragarri handiak eta iturri ezberdinetatik dauzkagunean datu guzti horien kudeaketan eta hortik eredu aurrezaleak lortzeko estadistikariak eta informatikariak elkarlana egiten dugu, baina nolabait hor pendiente daukagun lana izango litzateke eredu horiek baliostatzea eta hain zuzen bermatzea baliagarria direla beste testuinguru baten edo beste momentu batzutan ere eta arriskutsua da hori erabiltzea hori egin gabe. Eta beste arloa izango litzateke teknologiarekin uztartzea baita estadistika eta bioestadistikaren inguruan ekarpen zientifiko bat egiten danean ez geratzea argitalpen zientifikoan baizik eta hori eguneroko praktika klinikora eramatea eta mobil baten edo telefono mugikor edo tablet baten bidez sortzen diren eredu horiek medikuen eskura jartzea egunerokotasunean eta praktika klinikoan erabili ahal izateko eta pazienteei lagundu ahal izateko erabakiak hartzeko.